Gobernuen eta enpresa handien arteko harremana funtsezkoa da gorabidean dauden herrialdeen konfigurazio politikoa ulertzeko. Aditu askoren arabera, harreman horrek bereizten ditu herrialde horien egitura soziopolitikoak mendebaldeko eredutik. Izan ere, botere politikoaren eta botere ekonomikoaren arteko oreka desberdin antolatzen da bi testuinguruetan. Ikuspegi horren arabera, mendebaldean enpresa handiek dute benetako boterea. Europa eta Estatu Batuetan, korporazio handiek eragin handia dute gobernuetan eta politika publikoetan. Aldiz, gorabidean dauden herrialdeetan, gobernuek dute enpresa handien gaineko agintea, edo behintzat hori bermatzeko estrategiak garatzen dituzte. Testuinguru horretan, enpresa handiek gizartean duten zeregina funtsezko eztabaida gaia da, ohikoa da, herrialde horietan esatea gobernuak enpresa handiak kontrolatzen ez baditu, enpresa handiek gobernua kontrolatuko dutela. Ideia horrek argi erakusten du botere ekonomikoaren kontzentrazioak dakarren arriskua. Egia da herrialde batek lege eta konstituzio sistema demokratiko sendoa izan dezakeela. Hala ere, enpresa handien botere ekonomikoak askotan eragina izaten du hezkuntzan, komunikabideetan, kultura industrian eta, azken finean, gobernuetan. Naiz eta araudi zorrotzak ezarri, enpresa handiek baliabide nahikoak dituzte beren interesak babesteko eta arauak moldatzeko presioa egiteko, arrisku horien aurrean. Gorabidean dauden herrialdeek estrategia zorrotzak erabili dituzte botere korporatiboari aurre egiteko. Estrategia horien artean nabarmentzen da sektore estrategikoen nazionalizazioa. Bereziki garrantzitsua da finantza sektorea, ekonomia osoan duen eraginagatik. Horren adibide dira India, Iran, Errusia, Txina edo Bielorrusia bezalako herrialdeak, non banku sektorea nagusiki publikoa den. Banku publikoek merkatu kuota handia izateak gobernuei aukera ematen die enpresa handien eragina mugatzeko eta politika ekonomikoak kontrolatzeko. Hala ere, finantza sektorea kontrolatzea ez da nahikoa. Horregatik, herrialde horiek beste sektore estrategiko batzuk ere estatuaren kontrolpean jarri dituzte, eta gainera, beste tresna osagarri batzuk erabiltzen dituzte, hala nola erregulazioa. Partaidetza publikoak edo enpresa handiek komunikabideetan eta alderdi politikoetan duten eragin politikoa mugatzea. Ondorio gisa, esan daiteke gorabidean dauden herrialdeetan estatuaren helburua, botere politikoa eta demokratikoa babestea dela. Enpresa handien gehiegizko eraginaren aurrean.